preguntado si él ha matado a Marta, lógicamente ha dicho que no. Deklarazio laburraren ostean Sevillako epaileak ez du inputatuaren aurkako prebentzio neurririk hartu. Delgado ukatu egin du anaiak 7. bertsioan esandakoa, alegia, Marta pistola baten kulatarekin hil izana liskar baten bitartekotza egiten ari zela. Delgadok Karkainok zergatik inputatu duen ez dakiela esan dio epaileari. Gorenak krimena ezkutatzeagatik absolbitu egin zuen. Karkainok atzo deklaratu zuen eta bertsio berria berretsi. Anaiak hil zuela Marta pistolaren kulatarekin jota, gorpua Larrinkonedan lurperatu zutela eta hurrengo egunean karea bota zutela gainetik. Ez zuela aurretik kontatu anaiari beldurra diolako, baina gutuna helarazi ziola gorpua non dagoen aitortu dezala eskatuz. Gorenak errugabetu dezan Karkainoren beste aitzekia bat dela uste du fiskaltzak. Ez dio sinesgarritasunik ematen eta artxibatzea eskatuko du. Martaren familia kexu da. Lo que quieren es cerrar este tema cuanto antes. Fiskaltzak ez omen du galdera bakar bat ere egin.